Arratzaldeon Euskal Herria eta ongi etorria txoriene sasoi honean saiora, non zigorrituretak eta jaionen marizkurrenak urrengo 45 minutuetan lasaituko zaituzteten. Nola? Kosinatzen. Ze kosinak lasaitu egiten du, ez? Niri behintzat kosinatzeak lasaitu egiten du. Eta guk ez badu lortzen jaionek eta biok, hori gure gaurko gonbidatuak lortuko du. Gaur dator Naomi Mendizabal, eta bueno, berarekin, eta bere entzuten seguru, relaxatuko garela, ero bere jarraitzaile egin da, bai, ero bai. Errezeta, berea da, berarekin itzin du, eta berak esan zian, bitu nik, kuadriako lagunen ganak eratzen naizenean, bueno, arraia jaten du, baina gehiago, barazki jalea naiz, prestatzen duena kitxe lorraina, ez? Eta ordan hori kitxe lorrain vegano bat, perretxiko saltza batekin, eta beste aukera bat, eta hori benetan, guri interesatzen zaigula, eta gustatzen zaigula, esaskenien, denetik jaten duguna, hoxe, gure, zan dezagun gure errezetategia hunditzeko aukera ematen digu, eta produktu ezberdinak ezagutzeko, eta laniteko era ezberdinak. Zeguk errezeta hoiteko kitxi lorraina ezagutuko duzu, ezuetako gehienok, hau da, Frantziako tartak hasi ezagunena, eta, kitxea ora, lorraina da beraietan ezagunena, eta hor, nahi eta nahi ez, erabiltzen da esneki bat, eta arrautzak, ez, hori lotzeko. Guk lehengo eta behin, esnekirik ez du erabiliko dituguna edari vegetalak, eta arrautza lan egiteko bi ezberdinak erabiliko ditugu. Lehengo orea egiteko ez du erabiliko betiko orea euskorra, esaten dana, ingo duguna da, eta hau da, bere errezeta, arbendolakin indako ore bat ingo dugu, eta hau lotzeko arrautza funtzioa zeek ingo dugu, linu hasiak. Linu hasiak eotu ingo ditugu, urarekin nahaziko ditugu, urrepelarekin, eta horri deitzen zaio arrautza vegano baita. Horrek egiten duena da, batu eta gero labean sartzen dugunean, ikusiko zuen zena tarta baten oinarri berdin ateatzen da. Eta gero, kitxa sartzen dugunean, labera sartzen dugunean, hori hortan normalean esnegaina eta arrautzak egiten dira. Bauk txitsiri irina erabiliko. Eta ingo duguna esnegain vegano. Orduan, osagai arraro bezala hemen dago irugiarra eta gazta veganoak. Eta, etxean probatu ditut, eta, zaporea baukate, baina, zimaz, hor daude. Eta ero saltza, perretxiko saltza bat hori oso erraz. Kipula errekosiko dugu, perretxiko batzuk, barazki saldaba dauko hemen, gure txeko porruekin daindaku eta kipulak eta horre atzikalde hortan horkitu ditunan sobra guztiekin, horrekin busti, eta ero, Naomi ze kontatzen digu, baina, bere etorri bitartean, nik lana, saiatu behar nahi zaundu egiten ze, hau da, bere, zatizue, lagunen gana juten denean hau prestatzen du eta denak olatu egiten diote. Espero du gaur berak guritia, ez? Espero du. Orduan, lehen lana, hemen, hau, nik erotu dut etxean. Neukan, arbendol pila bat neuzkan etxean, da esan nuen, neukat olako betiko kafea erotzeko bat, eta horrekin pasientzien dikin, pusketa handi bat egongo da hemendik, baina honek emango dio toke, poroskari ezberdin. Kruntxia. Bai. Hemen dauzkagu kuia eta kilore hasi batzuk, eta bekin ditu pixkat birringen ditu aurren. Gero, izango da, nastea, hau, gehi arbendol irina, gehi gure arrautza veganoa, gehi oliba-olioko jarrakada bat, eta horrekin, moldeotan geratzen da horako hori itxaskor bat erolan. Eskuekin, ez da luzatuta ez, eskuekin plastilina izango da moduan luzatzen ibili behar da. Eta hor zagalduko dut, labea 180 gradutan daukat, eta 15 minutuan egin da izango du. Eta ero jongo gara, ja betegarra egiten. Eta betegarra izango da, porruak, irugiarra eta gazta. Veganoa. Veganoa, dana, gaurko da, vegano aldetik da. Ona. Ederki, baina honek iturburu badauke eta zigorrek esan bezala da kix lorrain. Kasu hontan, esan duen bezala da, honako tarta gazi mota bat, eta lorrain hori, kix lorrain ezaguna den hortan, lorrain hori Lorena ingururi zor dio, Frantziako Lorena inguru horri. Eta aldi beren, hitza hau, kix dator Lorenako dialekto batetatik, non esaten den kiuxen. Kiuxen eta kixen hau dator alemanierazko kuken hitzatik eta zer esan nahi duen orokorren pastela. Kuken, kiuxen, kitxe, mundu guztirako. Eta guk hasi. Eta gazia dela, berezita. Hau juten bazategia da iparraldean bemado hainbat
gozotegitan egoten da, okindegia gozotegitan, edo alako pastel txikitxo batzuk izaten dira. Eta ezberdinak izaten dituzte, eta momentu pixkat, eta klasiko bat olan, baina, gaziri dagokionez, berak esan bezala, originala edo, lehenengoa da, honako esnekia eta arrautzekin indakoa. Baina gero Frantzian bertan, eskualdeari begira edo, aldaketa batzuk izan ditu, eta horrekin ere izenak aldatzen joan die, zergatik berez honek 216 urte baino gehiago ditulako. Eta 216 urte hoitatan, aldaketa batzuk eman dien, nik uste dela eskualden ze produktu gehien zeon edo bakoitzan ukitu horri esker. Adibidez, esaterako, hor Frantziako bosgoz eskualdeko tipikoa da, kixe bosgien, bai. Eta honek zer dauken, irugiarra eta gazta. Adibidez, eta gero dau beste bat, kixe alsazien, eta hau da alsazia ingurukoa, eta honek dauke tipule erregosia. Orduan baldin eta zer dauken, beste izen badauke han bertan. Bai, hor oinarrian azkenean da, esne gaina eta arrautzak, eta ero betegarrean nahi duzuen barazkia esatu. Nik barrengorrik nien izan dut, hori tipikoa da, barrengorriak kipula, eta gero gazta pixka bat, ero urdaiazpikoa. Baina ez da tipikoa. Ez hor, balio du denentzako. Ez esan nahi nizuke, gaur adibidez hau hemen tipiko bihurtzen da, eta ez dakit, igual kixe Naomi izendatzen da, eta hola gelditzen da, etorkizun baterako. Oso ona da. Kixe Naomi. Kixe Naomi, adibidez. Balio dugu. Bueno, eta Naomik zer dauken bakasu hontan errezeta honekin, lagunei eskaintzen diola. Zaten da, lagunek etxera gonbidatzen ditunen, bazkaltzeko, afaltzeko edo gozaltzeko dena delakoa guk gure honena eman nahi izaten dula. Eta hortan, gehien bat anfitrioiak izatea jokatzen dula, edo adeikorrak izatea. Hor jarraibide batzuk badaude, kontutan hartu beharrekoak, ezibidea. Segundu bat, eotuta. Eta hemen dago koiarrakada bat linuaziak, eta botako izkiogu 3 gutxi gora ero uranak. Eta eratzen daulako pasta antzeko bat, eta hau izango da dana bilduko duena. Aktibat ikena bai. Eta hemen, olio koiarrakada bat, jak, kanbora. Vale. Zer, anfitrioa? Bai, azken finen, ezibidean ikuste gehiago gutxio denak ikasi izan dudula etxetik, ez? Baina badaudeola esan dezakegu 5 jarraibide orokorrenak edo behintzat garrantzitsunak, eta adion 5. da nik uste kontutan hartu beharreko puntu nagusinetako bat, agian batzutan aztuitzen zaiguna, orduan. Zeintzu dien gonbidatu bat etxera ekartzeko garaien jateko baldin bada batipat kontutan hartzeko, menua aurrez prestatzea, antolatzea, zenbat denbora beharko du, gutxi gora bera, lagunak noiz dator, hori garrantzitsue da oso. Bigarrena kontutan izan gaur egun batipat, lagunei ez bakarri beraien gustoa eta narreta jartzea, baita ere alergiak eta intolerantziak derrigor galdetu beharrekoa, baldin badakigu, edo berriki zeo zer pasaba da, edo batzutan izaten da ez dakigula. Hobe galetzea izue, gustatzen zaizue, hau adibidez, alergiarik, intolerantziarik. Nik urrengo aste bukaran daukat, 15 laguneko baskari bat, eta aurreneko gauza, norbaitek zerbait berezia, zerbait ezaio gustatzen ero nire esku usten duzu menua. Eta gana gerantzu, zure esku nahi duzuna dana jaten dugu. Bikain. Hori, nahi eta nahi ez galdetu erra. Bai, eta gero esan dakoa, hori. Eta gero ere, beste puntutxo bat hemen kontutan hartu beharrekoa da, zeozer presta erraza izatea. Eta hemen truko bada eguneko menutan erabiltzen dena. Saltxako zeoze edo labeko zeoze antolatzea edo pentsatzea. Menutan askotan, 10 eskaintzatatik 6, 7 saltxako edo labekoa izaten da. Azken finen, maien zaudenen aliketa gutxien altxatzeko. Hori hola izaten da. Bai, ez momentuan ikekoak saiatu aldan gutxien. Hori, gero, 4. olako gomendio edo aholku bat, eta izaten da batzutan, batzuk galdu itxei, ez? Lehenengo eta behin, zer, maila ongi antolatzea, atontzea, txukuntzea, eta ongi jartzea, maila jarri izaten denen. Baina batzutan izaten da, aizu, sardeska goiara nola doa, ez? Zein ordenetan edo, adi, lehenengo eta behin, esplikazioa errexa, platera daukegu aurren, bai? Normalen protokoloa eskuinentzako pentsatuta dago eta hola izaten da. Orduan, eskuin jartzen die koiara eta labana. Eta lehenengo koiara,
Labana plateran kontra eta koiara... Hori da, lehenengo, koiara azken finen, pentsatzen delako lehenengo platerantzako beharko dela. Eta gero bigarren platerarako orokorren zer izaten den, igual dio, arraiena izan edo haragina izan, ez? Sardeska, oda, tenedorea eta labana esku honekin hartzen duela, horregatik labana izaten da plateraren aldera eta zerra kontuz plateran aldea jarri, ez jarri beste aldera, bale? Eta gero, postrerako kutsara edo koiaratxa, hori normalen joaten da aurrekalden honako edalontzin barrukaldetik, bai? Platera eta edalontzin arten. Bueno, hori da protokolo zuzenena. Gero zerpitzatzeko garaien ere badaude gehiago, bueno, eskubitik, eta baina hori. Eskubitara, bai, teoria jarri beharko zan. Normalia eskubiak inartzen dut, eta ero, moztu egiten dugu. Kopa bat, ero, bi, etxia normalian bakarra jartzen. Baina, bueno, behintzat, sardeskana eta koiarana argi izan. Platerakin bukatu duzu ya? Bai, listo, bai. Bueno, eta bosgarrena, garrantzitsuna ez dakit den, baina behintzat kontutan hartu barrikoa, komuna txukun. Eta oin, horren beste ikusten nahi iragarki hori, wifi ona. Favorez. Hoi bakoitza bere datuak kudeatu, datos esaten dena, hilabete bukaera baino lehen zaindu eta bakoitza berea. Ez baino komuna txukun mantentzea, bai, azken finen honekin esaten da. Dena bero berandu hau, norbait sartuko da. Bai, bueno, honekin esaten da minimo bat edo gutxiengo bat, ez, esku oiala eskura, xaboia eskura esku garbitzeko, eta, bueno, adibidez, komuneko papera, betire bat edo ezpada, repuestokoa esaten dena. Eta garai batean behi ondo goten zian, nolan, txampu botella ezberdinak eskura baita, jute mazian komune, zer eukiteko irakurtzeko, zen ni beti, lehen hoietanak, oin ja telefono eramaten du, eta badaukagu, zer irakurri, baina lehen garai batean, ni pote guztik irakurtzen, ni jonan sartu eta zerbait irakurtzeko zikira. Imaginatzet, 5. minutuako baten baioan da, zigor, kas, bizi alga, ongi alga. Bai, alga kloruru noa, ordoa, lasai. Schwarzkopf. Bueno, ikusi zuen hau, egiten dana eskua pixkatu meldu, eta errez zabaltzen jungo gara eta pixkanaka iskinetarantza eramaten, gaur ingo duan neurriak, kantitate hauek, dira 23 zentimetroko molde batentzako, handiagoa izan eskero etxean, gehitu, normalian izaten dira 28koak, eta 3koak, txikixagoa baita. Orduan pixka gehiago gehitu, eta listo, Baina, hemen, arrabolak eta olako gauzak ez, hemen, lehengo erara, hartu eta eskuekin horrela jun pixkanaka irekitzen, eta listo. Ni neukan errezeta bat eta bilatzen nahi naiz erotuta eta nahi dutein euskal pastelana, iparraldeko errezeta bat neukan, eta orea horrela zan. Ezan ore bat luzatu iteuzu eta gero gainetik ez. Eta gaineko geru zaiteko, pazientzia behar zan desentez, jumarzinen kreman gainean irekitzen, biko jarakin, eta aurkitzen dudan egun baten, ze benetan merezi du euskal pastel errezeta horrek. Oso eratzen da. Bueno. Eta hemen hoxe, oin hau irikiko dut, labea 180 gradu eta 15 minutu. 15 minutuan gorritu duko da, ikusiko zu, gero geratzen da, ez da itxasten paretetara, errez askatzen da. Teresgarria, errezeta, benetan. Beste edozein guk kitxo ontan erabiliko dugu, baina zuek erabili alduzu, edozein pastel edo bestela honako porru pastel bat itxeko, ere bai, zeona. Kitxilo reinak azkenean bada porru pastela pixka, baina hori gero irugiarra da dauzkala. Bitu, komunetaz ari ginela guk agian ez dakit olako harreta jartzen diogun dekorazioari, ez adibidez komuna berritzen ari garela, edo olakotan baiotzen du batzutan dekoratzaien gana eta hola, baina, besteri, kolorea gustatzen zaizkigu bai ez, edo modelo hau bai edo ez. Baina hor bada filosofia eta korronte bat feng shuia deitzen dena eta honek arreta berezia jartzeio komunari. Zergatik, bai. Lehenengo eta ben, bertako elementurik nagusiena ura delako eta beste alde batetik etxeko olako energia ieskorrenetakoa edo delako gunerik lehenengoa, ez? Ies iten duna energiak, hortik enitzen omen. Horregatik arreta berezi jartzen jote, eta honi eusteko edo oreka hori mantentzeko, harmonia mantentzeko, baliabide batzuk ditu, adibidez, ez dakit noiz bat entzun izan dezun. Ez, inoiz ez, bera, entzun. Bota. Bale. Bota, zeren eta komuna ez baita, zereinek eiteko bakarrik, erlaxatzeko tokirik onena izan da. Hombre, hortxe erlaxatzen nahi nire xerita, txak. Ez bagizona, baino. Bainera, jode. Kandelatxo batzukin, argi hola pixkat, esaten dena lasaie, edo bueno. Eta dutxa dukagunok?
Berdin dio. Bai. Bai, baina bueno, tira, entzun, ze beharrezko den Feng Shuian arabera. Hau bakit, ez glamuroso ez tala, baina han eserita, lasai. Bere denbora hartuta pertsoneak, bueno, a ver. Mundua arreglatu dezake. Bai dakit ez tala politiak eratzen, baina zuetako asko buruak inona itxezu, bai, egia da. Bai, eta gero... istutu bat eta gero, horra jutea horra askan, pun, eta... Isildu dugu nazka, gero eta estroga. Basan dakoa, moldea badago. 10. minutun, zigor bizi alaiz. Hala, venga, la bera, bota, segi. Dekorazioa Feng Shuian arabera harmonia hori erakartzeko edo, behintzat, gauzatzeko edo, elementu naturalak sartzea gomendatzen da ala nola, landareak eta lore biziak, lore freskoak esaten dena, eta zeramizkazko lorontzi batzuk, kandelak, eta kontu zeneri hau, harrigarri nahi zait, zure momentu gogoangarri hoien irudi diren argazkiak, badidez familiarenak, bidaia batena, bai ez ba? Hemen ez dago itxurik, baina... Ezetasunak inorrek ez dizorratuko, ero? Txiko, esaten dena marko baten sartu. Bai, dira. Edo gaur egungo digitalak ez dakit gauze da, hemen ez dago egula itxurik, baina hola noiz batxe fraintzira joan izan nahi zenen, komunetxon baten edo familia baten komunen ikusi izan dut argazkik. Edo bestela honako margo hauek, tipikoak izan, ez dakit horrek gogoangarria den, hola zure oroitzapenetara, baina bueno. Bigarren holako gomendio bat kolorei arreta berezia jartzea, zeren eta esan bezala, komuna da holako ieskorrena energialetik, orduan koloreek izan behar due lur kolorek. Bai, zurie da hotza, grise da hotza eta beltza da oso hotza, hoik ez die balidoak. Zuri ez? Gure zuri da. Orokorren hemen ia denak. Bueno, baina bere azkenen da oreka bilatzea, zuk azkenen lur koloreko zehoze sartu dezakezu, edo elementun bat, edo horrekin, azkenen oreka bilatzea da. Eta gero, egurra eta metala ezinbestekoa die, adi, zergatik. Metala zer, txamponak zerekin iten die. Metalakin, orduan die oparotasunaren irudi. Eta egurra zergatik, zuaitzak zeiten do, hazi. Ez? Bueno, hori, oparotasuna hazi. Gutxi gora bera horti dator. Bitxia, ez dakit. Rizarre, el rizo igual. Bai, nik uste dute komuna handitzen hasi berko. Igual aldameneko gela boten gut, eta hoi danak sartzeko komunen... Bai, gaina, ordu erdi pasatzeko itako baldimazea, baina, esan bezala, energia iesa dagoen hortan, garrantzitsuna. Eta kontutan hartu, komuneko tapa beti itxita. Beti. Eta pixe merdeunen altza. Osa, tapa ez bestea bebai, urrengoa. Horiek, ez, niri benetan, eda gauzat, juten ez, eta komuneta tabernetan dekuste ikusten ez, jendea ze punteri behar, no, serio, osa, eta edo argia, beti hori kuadriak batik gertatu zitzaion. Gudauko, oiar kuadriak batik, baserria, degurraskoa, eta teiatu, etxia dago, teiatu nazpin, ez, oso politia. Eta kuadriako beste batek, argiztapen guztia bera jarri zion etxian, ez? Ikusgarri, zu juten zan, eta daude zutoiako lan argiztatuta, oso politia eta hori, baina hierrak esaten. Nik, gauzat, eskatzen izan, nik komunian jesatzen izenean, argia irakurtzeko hemen behar dut, ez hemen! Irakurtzeko, hola, giratu behar naiz. Ze letxe, argia bai, hor, politia ikendo. Nik hemen behar dut, hemen, gainean. Praktiko izan behar bizitza. Baina, beti dauke olako aplike bat, edo kinke, garai bateko kinke. Bakosek juten da komunera, ez? Frontalakin. Serio? Frontalakin irakurtzeko. Komodo, bestela giratu inberdo lan, txak. Bueno, irugiar vegano erabili behar du kasu honetan, hauek ere saltzen dituzte. Sartei bat, zu bizian jarriko dut, ingo duguna gorritu pixkat, eta bertan gero, gure porruak, moztuko ditugu lan ilargi erditan, esan dezakegu, eta gero horre erregoziko ditugu, bauxe, 15 bat minutu, poliki, baina aurrena hori, irugiarran zapore hartzeko, hau salteatuko dugunen bertan, eta gero porrua barrura. Eta usaia... Ketu, hola... Ketu, bai, azkenean, hau iten da, proteina, sojan proteinakin, da pasta bat egiten dute, gero... Pasta bat, gero itxure eman. Pentsatzen nahi naiz gaurko egunekin hau agian, honako Santo Tomas edo San Tomas ferian taloakin agian eskaintzen duela, ez? Ozer, gaur egun? Zerbait hongo, ez? Hau aukera seguru bada, hola. Horre, izan ziren, hemen nola dauek goierriko talo bilak eta horiek, zeukaten talo veganoa, barazkiekin beteta egiten zuten talo bat, eta horiek ere, moldatu dira, eguneratu dira, ez?
gaur egungo eskaintzara, ero beharretara, ez? Bai, esan ez kegu bai, ez baina, bueno, gaur San Tomas egune da, Santa Mas eguna arrasaten, eta, bueno, pixkat hor zentratuko geha, ez? Bai. Bueno, kontatuko du gutxi gora bera nondik datorren edo zergatik bilakatu zen garai baten Donostin edo, bueno, olako hiri eta herritan azoka eguna bezala zergatik finkatu zen. Bueno, hau gehien bat 19. mendetik edo lehenagotik datorren historia da, eta orduan izaten zen baserritarrak maizter bizizienak behintzat, bueno, errenta ordaintzea, hirira etortzen zien edo, bueno, herritara jaisten zien, eta kasu honetan San Martin jaunekin, baina gero luzatu zen abendun 21 arte. Orduan, jaitsi bai, dirukin jaitsi ziren, baina bide nabar, baserri ingurun beraiek ekoizten zituen produktuk ekartze zituen, jaisten zituen gehien bat hirian eskuragaitzak zirenak edo besteek ez zituztenak, hola eskuragarri ez. Eta trukea egiten zen, beraiek baserri ingurun ez zituen gauzengatik. Nik pentsatzen adibidez azukrea, kafea edo lako gauzetxo batzuk izango zila. Orduan, hortik abiatuta, elkar truke horretatik abiatuta, feria edo azoka bat iteko beharra ikusi zen. Eta Donostian lehenengo eta behin Konstituzio plazan olaxen finkatu zen egun honekin eta toki horrekin. Bai gerora, Donostiako beste tokitara edo guztitara zabaldu zela dibidez. Eta gaur egun, ekitaldi edo zabala izaten da. Donostin, Bilbon, Lekitxon bebai. Bai, baina bai, hori da. Baina hemen gu gertuna kasu hontan Donostikoa daukegu. Eta bertan azken bolada hontan edo, bertako protagonistak gehien bat esan dezakegu talo eta txistorra dela, kombinazio hori folkloriko totala gelditu dela, hiltzatuta esan genezake, eta gero txerriaren erakusketa, eta bar. Txorria, zematek hilo dira, astakeri bat, aurtengo azte izan bat, uste dur. Ez da, Kristina, ze berri? Zaharrak berri. Hori lauma difakaldeko esan, zaharrak berri. Bueno, hemen, olio pixkaz gehiago, eta, porrua, bertan erre osten joan naiz, normalean kitxe egiteko, porruaren zuria, errazeta gehienetan ikusiko duzue, porruaren atal zuria erabiltzea, baina, zuria eta berdea sartzen bai duzue, ez zer pasatzen, pixkat gehiago erreosi. Zakarragoa, ez? Efinagoa da zuria, azkenean, badaude errezeta batzu, non bitxisua eta iteko hor nahi eta nahi ez zuria, ez gaina kolorea eta orduan behigatzen dela fina, baina nik, pixka berdea gustatzen zaigotatzea. Beste berde guztia, hemen, saldan dago. Oida, saldatako aprobetxatu, edo bestela esan dakoa, gogoratu hemen aipatu izan dudula, ari batzuk atera hortik eta gero ostoretxo bat lotzeko, edo onako biribilki batzuk, edo... Garrantzitsua erditik mosteana eta oinarri bat eukitea ez dantzan egiteko. Ez dela porrua, azenarioa, olako gauza borobilak dantzan hasten dira, eta hemen emozionatzen gara, hasten gara imitatzen telebistako sukaldariei, eta aberi latzakin alditu. Orduan, onena hartu, bitan moztu, eta erditik. Jak, nahi izan eskero txiki egin dabe bai, baina hau, ondo erregoziko da, eta ni gustatzen zaitonan luzenga. Eta kipula nahi izan eskero lehenago kipularekin ere, bikain jatzen da, Bueno, ez da talo eta txistorra Santo Tomasetako edo San Tomaseko onako protagonista bakarra, gaurkoan ere baserritar jantzik bereien momentutxo edo beraien tokie izango du. Momentutxo ez, momentu zarra. Momentu zarra. Azken algo urtetan gainera gero eta keia hora dagoan zerbait da, ez? Nik uste balore hori edo zortzaion errespetu hori ematen hasi ez dakit garela edo eman nahia badaola. Eta horregatik izango da edo, Donostian lehiaketak antolatu izan die, 3 urte jarraietan, 2007-tik 19 bitarte, eta kasu hontan Donostia festak eta gero Axular dantza taldean eskutik izan da. Kasu hontan, gero Axular dantza taldek errespetu hori lantze aldea eta kontzientziatze lan baten aldera, dotore jantzi ekimena abiatu izan zuen. Zergatik, baserritarraz jaztea ez delako mozorrotzea. Ze batzutan gure arbason jantzkera imitatu nahian edo harrapatzen du lehenengoa jantzi eta fuera izan delako azken aldin eta beraiek esatezun edo aldarrikatzen zuen bapaten bat, katiuskakin eta eta hori ez dela. Osagarreiri erreparatu behar zaiola, azken finean esan genezake detaiak ongi bideratu edo ongi kontutan hartu. Gukor kuadriako gero beti esaten genduna, ez? Egia da jentia betiko klasiko, ez? Nola jantzita eta gero ikustezu eta paserritan inor holan
bueno, gaur egun bintzat, beti txandal sarrakin, maoizko galtzak bai edo bai, gero alkondara sarren bat, ero kamiseta, Ba, bida, alde batetik bai, eta gero harrigarri da ere, gaina gaur kasualitatez hori komentatzen aitu naiz makillaje gelan ez hotzaz ginen, bai? Eta, bueno, ba, ze onako belaunaldi blandengea gean, ez? Esetxun hotza jotzen gatxula, eta, bueno, ba, nola goaindiken ere ikusten den, ba, baserritarrak, edo, bueno, azken finen lehengo garaitako kastako jende hau, onako, bai, Alexena da markati fuerakoa, baina, bueno, ez, esan nahi nuke adibidez, ba, etxeko Andrek, edo esaten dena ez, onako jertxe fin batekin, eta bata fin bat, laukidun oitakoa, eta, bueno, sasoien, ba, oentxen baratzara... Baina, egia da hori, baina baratzara, baina zerbait eiken. Ez da, ba, zerbait eiken, lanian baldin basada, azkenean, hor, bueno, erropa pixka gutxi xebera batea, angel dioteko... Bai, zerbait eiken, baina, zera, onako esaldi honekin, edo hitz honekin, edo mantra honekin, txarraka. Bai, gelditxoa, Txarraka. Txikirri txakarra. Baina gerdi honga, zerbait egiten beti. Da, orduan, bueno, arropa pixkat... Zer pentsatu emateo, Ez dakit, ba, pixkat ustelak, ez otegian, Ogi mamitan azitakoa. Ba, gu ogi mamitan azitakoak baldin bagea gure ondorengo zeoteie. Bimbon. Ba, hoxe. Oindik mamillo. Pentsa. Bueno, gatz pixka bat, egozketa, hemen erregozketa azkartzeko, eta bestaldetik saltza jarriko dugu egiten. Saltza egiteko, kipula bebai jarriko dut erregosten, lapiko batean, 15 minutu, gero perretxikoak bertara botako izkiot, salda pixkatekin bustiko du, eta gero hor daukat esnegaina. Esnegain, veganoa, kasu honetan, sojana, eta horrek emango dio puntu krematxua gure birrinduta gero, gure saltza berezioni. Bueno, berezio. Hau Naomik lagunei bai eskaintzen die, baina bazkaritarako, afaritarako, amaiketako gisa, edozi momentutan, izoztu da, bueno, berari galdetu barko dira. Bai, egia la kitxa edozein ordutan jaten den zerbait da, Amaiketako gisa ere? Bai. Perretxiko saltza ni sartu diot, berak esan zian bakarrik kitxa egiten duela, baina nik beti kitxa, ez dakit, saltza batekin irudikatzen du plater batean. Gehiago. Bueno, hemen aipatu izan du, saltza batek beti osagai nagusi hori altxatu eta xamurtu egiten dula, ongi etorri izan bedi. Eta pentsatu, tomate saltza batekin, zeratik ez, tomate saltza batekin hau, goxua da, baita ere. Tomate saltza betiko. Tomate saltza unero jaten dugu. Tomate saltza unero da beti. Bueno, eta beti ere ongi etorria izaten da, kasu honetan, gonbidatua gure etxera. Eta gaurkoa, Naomi Mendizabalda, yoga, pilates eta fitness irakaslea. Eta, bueno, batzuk ezagutuko duzue urratsa podcastean entzun da, ez? Bere ahotsa guztiz ezaguna egingo zaizue, ziurrenik. Ezagun ez da, iliragarri bai ahotsa. Benetan, bai. Beraz, bueno, sarrera egingo diogu eta bere alagara. Bai, guk, bueno, labekoa, falta zaio, 2 minutu. Hori atarako dugu, 2 bitartean hau erregosten jungo da, eta, bueno, sardaia, Naomi. Gure bake mentala bilatzen laguntzeko Naomi Mendizabal gonbidatu dugu gurera, eta, bueno, ez dakit zein jarraibide emango diguzun agian, bueno, pixkat erritmoa jeistea izango den, edo eskatuko diguzun, ez dakit. Nio sola zenao, nirekin ez hartu, Jaioneri azta duena, niri utzi baken, Ez, esan nahiko lasa izaudete sukalde bat izateko, Ni sukaldetan sartu nahi zen momentuetan beti dana da oso azkar eta dana momenturako, eta hemen esan ambiente oso lasaia dago. Zen, oso sukalde zena da hau. Ongi da, bueno, aurreza aipatu dugun bezala, pilates, yoga, fitness irakaslea, eta besteak beste honako meditazio gidak burutzen dituzuna, kasuntan euskeraz beharrezkoa zena, hori bai da bere berezitasuna, ez? Batzutan adibidez, barnerako honako ibilbide edo urratxoiek itekoan, YouTubeen edo, bueno, erderaz edo aurkituko ditugu, baina euskeraz zer, bueno, Naomi Mendizabalek hori eskura jarri digu. Nun eta nola? Hau dana sortu zen, nik uste nire zaizegola.
nik ala pentsatu nahi dut. Klasetan ematen ditu nola bukaeran meditazio ariketak eta horrela, baina askotan interneten topatzen dituen testuak. Eta gainera danak gaztelanieraz. Eta hauetako batien esan nun, saiatuko naiz testu bat ni osatzen. Eta testu osatu nun, eta asko gustatu zitzaidan, eta alako batean agertu zen nire bizitzan Oier Arantzabal, eta esan zian, Naomi, dakat zuretzako proposamen bat ezin dezuna atzean utzi. Eta alaxe beste testu bat prestatu genuen, grabatu genuen, bere estudioan, eta EITB-ri eskaini genion. Eta itxura denez pila bat gustatu zitzaien, eta alaxe nago hemen. Beharrezkoa. Podcast famatu betan, ez? Hori da. Bueno, urratxa kasu hontan, ez? Urratxa podcasta, eta, bueno, jendea askoren erlaxazio bidelagun bihurtu zaola, esan liteke? Nik usteet baietz. Ze feedback oso ona izan dut, jende askok erantzun dit, mezuen bitartez eta deien bitartez da hola. Eta nik uste dut eman diogula, ezta? Momentu bat, guretzako hartzeko momentu bat, gure buruari. Beharrezkoa zen, euskaraz egitea, tarte bat hartzea, eta olako gaur egun gauden egoera honetan, igual inoiz baino gehiago. Horrezaten da, ez? 10 minutua segunean nahikoa izango dara, baina hartzen ditu 10 minutu horiek? 10 minutu igual asko esatia da, Bai, Baina nire ustez hartu berko genituzke. Hartzen ditugun, nik ustez gaur egun ezetz. Baina askotan aitzakia izaten da, ezin du lan asko ezakit, ez? Igual autosabotaje bat izaten da zuri denbora hori ez emateko? Bai, eta nik uste gaina gaur egun, nola denbora guztian mugikorrekin eskuan gabiltzan eta pantailekin eta dena da nola oso bizkorra eta oso beralakoa, kontzentrazio puntu hori edo lasaitasun puntu hori pixkat galdu dugu, horregaitik esaten izun 10 minutu igual gehiegi dela, 3 minutu ja hartzeakin nik uste ezberdintasunak nabarituko genituzkela gure egunerokotasunean. Bueno, hemen gonbidatzeko garaian eta ez mindfulness agertzen zen hitz hori eta denok ulertzeko zer da hori, nola itzuli dezakegu, denok ulertze aldera eta zertan datza. Mindfulnessa, gaina, aurreko hastian hasi nintzen kurtso bat egiten, zuzenean mindfulnessa hitz egiten duna. Ze nire pixka bat banegon zalantza hortan, ezta? Erabili izan dugu mindfulness hitza zabaltzeko, podcasta, sare sozialetan eta bar, baina beti zalantza hori nekan. Hau, marketinga da, edo benetan erramienta bat da erabili dezakeguna gure egunerokotasunean lasaitzeko. Eta hori, ikastaronen bitartez, hainaiz konturatzen, baietz, erramienta erabilgarri bat izan daitekela, ze laguntzen digu alde batetik pentsamentuak murriztea, ze bagabiltza 1000 pentsamentutan egunero, eta horiek pixka bat jeistea, eta gero batez ere konturatzea ze emozio eta ze bizipen ditugun egunian zehar. Askotan igual esaten dugu, eske gaur pixkat rara sentitzen naiz. Eta ez diogu jartzen horri izenik edo ez diogu ematen tarte bat sentitzeko benetan zergaitikan sentitzen zean raro. Orduan, hori mindfulnessak laguntzen diguna da, hori alde batetikan pentsamentuen zurrunbilo hortatikan pixka bat jeistea, eta bestalde, sentitzen ditugun emozio eta horiek, pixka bat organizatzea, kudeatzea eta onartzea. Eta kasu hontan podcastak egituratzekoan edo lantzekoan ze gai lantzen dituzu, edo zein eduki lantzen dituzu? Hasieran gai zerrenda bat egin genuen, Ulu Mediako lankideekin batera, eta gai horien artean zeuden beldurran ingurukoa, doluan ingurukoa, amatasunan ingurukoa, lo gabezian ingurukoa, nik uste oso entzuna izan zala hori. Ezakit, gaur egun pixka bat gizartean izan ditzazkegun gai nagusien ingurukoa. Edo aztoratzen gaituztenak, gutxi gora bera. Segundu bat, bestela estigu errezeta hor, bestaldean galdezkari errezeta nola da. Porruari irugiarra gehitu diogu. Hau, utzi dugu labean, eta ja dagoeneko gure oinarria badaukagu. Eta oin ingo duguna da, bakizue kitxi batean arrautza bat erabiltzen da, kasu honetan lehen erabili dut linu hasiak urarekin, eta oin ingo duguna txitxirio irina, gehi likido bat. Kasu honetan dela edari vegetal bat baita. Ez negain vegetala. Hor daukat, gero edari vegetala, badazpada sojana gehiago behar izan izkio. Naztuko dut hau, gero irugiarra eta porrua bertara gehituko izkiogu, eta bukatzeko gazta berrinduko dio. Hau, moldera, eta 200 gradutara, 25 minutuan, inda izango du. Eta hemen saltza bitartean, kipula erregosita geneukan, perretxikoa bertara bota ditut, hauek erregositakoan salda, barazki salda badaukat hemen, gehituko diot, utziko birabite, birrindu, eta ez dauka misteriko. Bai da lehen jaionak izan, konbidatzen baitu norbait etxera,
lehenago prestatuta izan alduzun zerbait, eta gero ez dizula suposatzen momentuan hori bildibilarra egiten da. Bai, eta gaina osagai ezberdin asko aldizkiozu erentzi. Zurea ize botatzen duzu zure klasikoei, barrun? Ia esan garaian garaikoa, garaian tokatzen dana, baina beti oinarri bezala porruak, baratxurila, kipula eta hori, piper beltza, seguru. Piper beltza nahi eta nahi ez. Eta baratxuria nola ez? Eta baratxuria. Bueno. Zer pastan da, baratxurigin? No, eski, Bai. Zaizan, kanbratzen dut. Ez. Hartu eta... Errepikatzen dizun horietakoa zea. Zer, baratxurik? Baratxuriak. Ez bereziki, baina bueno. Ez daki, kiloka botatzear ez da izaten, ez? Ez gabe, baina bueno. Bai, jakinin barra jolasten baratxuriakin. Neurrien botatzea. Bueno, galdera txiki bat. Zuen, zure kasu honetan urratsa podcast hauetako saioak eguneko edozein momentutan iteko modukoak die, badao ordutegi zehatzi gomendagarriagoa dena? Konturatu nahi zena da, orain arte urratsan inguran hitz egiten nuenean esaten nuela, edozein momentutan zala entzuteko aukerarik onena, ezta? Baina nik usten dut, bi aldiz pentsatuta, hoberena izan daitekela egun hasieran edo gau bukaeran. Igual eguerdi tartean, etxean lasai balima zaudere, siesta garaian edo izan daiteke. Baina kotxean zoazela... Eta egun hasieran bai, Nik hau gehiago, eguna bukatu da, ero ez, da, lasai juteko era, ero ez dakitero lasaitzeko ero. Baina zaizue gertatzen batzutan, jaikitzen zazten momentutik ja burua 1000 errevoluziotan jartzen zaizuela. Bilera badaukadala, umeak eraman berditu dala eskolara, motxila bai, ez? Baita. Hori, zaldi hori edanak jeisteko, agian eguna beste modu batera hasteko, nik komendatuko nuke hori, egun hasieran hartzeko gaina zuretzako tarte bat, egunari martxa eman aurretik, pixkabal lasaitzeko eta osnatzeko. Bai, gaina gustatu zaite, zaldi horiek jeisteko ze baldin eta pertsona ere hainbeste zaldi eukiko ditu, ez? Bai, askotan ala da. Baina, tira, hor introspekzio lan bada, ez? Barnerako lako bide horren lanketa da. Asko kostatzen zaigu barrura behiratzea? Beldurra ematen digu? Bai, nik usten dut, beldurra emateaz gain, asko kostatzen zaigula zergaitikan esfortzu bat eskatzen du horrek. Eta hau dena bezala prozesua da. Eta prozesuak eskatzen du konstantzia bat, hor behin da berriz barrurantz behiratzen egotea, eta agertzen dian gauza horiek agian ez dira izango erosuenak edo gehien gustatzen zaizkigunak. Orduan, horiei aurre eitea ere ez da erreixa. Batzutan gaina batipatez zure itzal guztioik ikusteko aukera ematen baldin bado, kasu honetan, edo? Itzalak ikusteien, norberan itzalak barrura behi da? Bai, batez ere hori da, norberan itzalak argitara ateatzea. Eta 50 baino gehiago izango dira, ez? Bai, 50 aurrenengoak. Bueno, honako meditazio gidatuak euskeraz, eta tarten mantra euskaldunik, euskarazko mantrarik bada? Beitu, euskarazko mantran ideia asko gustatu zait. Ze nik uste edozein momentutarako, honek bai balio duela edozein momentutarako. Edozein momentuan sukaldean zaudela, edo ikasketak, azterketak dituzula, eta azterketan aurrean mantratxo bat prestatzea, lasai egon, edo honegin. Galdera bat, zer da mantra bat? Mantra bat, zer dira mantra bat? hitz bat errepikatuz, azken finen laguntzen dizona, egoera batera iriste, ni zain ezen esplikatzen aditu hemen. Hori da, oso ondo izinan esplikatzen, da hitz bat edo vibrazio bat sortu dezakezuna hauan bitartez, bai soinu bat adiraziz edo hitz bat esanez edo esaldi bat esanez, zuri lagungarria egiten zaizuna eguna ondo eramateko, momentuan pixka bat lasaitzeko eta enfokatzeko. Adibidez? Bida, gure etxen bat asko errepikatzen da, adibidez, afaltzea eta itxoin! Eta beste bat hemen adibidez askotan errepikatzen dugu gure zuzendari, urduri gaudenen edo ez, pixkat egoeran arabera, hau telebista da... Ingo aldeu... Hau telebista da, hori azken finen onartzeko ez, egoera hori, edo lagungarri gisa gure zuzendari mantra hori dauke. Hemen entzuten deu? Nik mantrak alde batera utzi. Mantrak, vale. Eta, kitxa, esan dakoa, larbea 200 gradutan daukagu,
Eta 21 minutuan, hau, bilduko zaigu, kolore pixkat hartuko digu, eta listo, eta erosaltza bakarrik izango da. Birrindu, iragazi, eta listo. Itxe gatoz, bale, utziko da zuela. Ointxe gatoz. Oin arte. Itxoin. Bueno, bueltak gara... Eta dagoeneko kitxain da daukagu... Hartu diot, Hartu diot. Hortik doa. Hala, kilikilu iten du, Espainetan kilikilu. Bai, babitu, sentitu vibrazio hori eta mantendu hortxe. Ikusiko ez du egun amaieran zen moduz bukatzen dezun. Bueno, horren bukatuko dut, eta gero peroko. Bai da. Kitxa, egin da daukagu. Oin, saltza izan dugu ja, kitxa egondan denbora berdinean irakiten, oin birrindu ingo dugu, eta gero esna gainakin beste berotualdi bat emango diogu, eta listo, moztu, eta bata bestearekin lagunduta, maira. Nahi izan eskero, eskarola bat, erolan letxua pixka bat aldamenean nire ondo geratzen zaio. Freskoa. Bai. Eta zer gehiago daukagu? Bueno, pixka eta azaltze alda ez, pilates, yoga, fitness, alorra hauetan ere aditua izanik, klaseak ematen ditzezula, eta kasu hontan nun, eta pixka eta azaldu gure ikuslei, zein den zure egunerokoa. Bai, hori pilates eta yoga eta fitnesseko tonifikazioko klaseak ematen ditut aian, ja 7 urten aramatza bertan, bai, ja denboratxoa da. Bertan, gero ja beste Euskal Herri guztitik ibili naiz pixka bat ola ikutzen polikiroldegi eta kirol zentru ezberdinak, eta azkenean hori nire herrian, orain bizi naizen herrian gelditu naiz. Eta nire egunerokotasuna, goizetik ematen ditut klasiak, goizean 2 edo 3 klase, gero eguerdian orain beste klase bat sortu zait, eta gero arratsaldetik ematen ditut beste 2. Eta bien bitartean, hori sukaldean aritzen naiz, klaseak prestatzen, meditazioak lantzen, podcasteko gidoiak idazten. Sukaldean, meditazio, posible die uztartu, bi disiplina edo bi alorra hauek? Nik esan, programen hasieran esan dut, niri bintzat sukaldeak erlajatu itxena, pila bat. Bai, iritzi berdina daukat. Nik baita ere sukaldean nabilenean meditatu egiten dut. Zergaitik bertan nago. Osea, nago denbora guztian janaria sentitzen, mozten, usaintzen, probatzen. Ni ere bai, baina nau bitarten hau falta da erosketa itxoin apuntatu ez dakize bakizare. Guzti hau saiesteko favorez, hola, esku horri bat eman zen izadake? Beitu, esku horri bat eman baino, proba bat egingo dugu. Iruditzen bazaizue. Venga, bota. Bota, zutik? Zutik, hementxe bertan. Bale, horrena begiak itxiko ditugu. Posible bali mazaizu, erregabe. Sua jeitsi ezu, ezta? Ez do balio irikitzea, ez? Ez, tramparik egin gabe. Vale, begiak itxita. Hori da, begiak itxita, utziko dugu dena bere bertan, eta lasaitzen saiatuko gea inguruko usainak nabarituz, bai? Sentitu, oraintxe bertan, perretxikoan usaina, kipularekin astutako usaina. Erratzen nahi da? Ze oroitza. Ez pa? Bale. Jose di hurri edo lankidea, Ze oroitzapenekin lotura sentitzen dezun, usaina hau, oroitzapen bat, sentimenturen bat, emozioren bat. Ez animar da? Ez, zuretzako, zure barreneako. Tong! Ja, urduri galtzen egin zen. Baina, lortu dezute pixkat, ez? Hori da doinu edo, esan genezake bukatu delakoa edo... Bai, bueno, hasiera eta bukaera bat emateko podcastean hori erabiltzen dugu. Gong baten soinua, meditazioari hasiera eta amaiera emateko. Baina, harrigarrina dazuk, hola gidatutakoan bai ez, esaten dezula, zein oroitzapenekin da, bapaten badatorkizula, txikitakoa edo dena delakoa bitu. Bai, gainera usaimenan oso lagungarria egiten zaigu askotan loturak sortzeko, bai oroitzapenekin, bai emozioekin. Usaimena eta zaporeak eta, bai. Negune aipatzen genduen hori, ez? Juten gara inora eta porta kroketa batzuk gero, eta, honek gure amonan ardia, eta etortzen juten gara horra amonan etxera, eroan zutondora, ero... Bai, bitu, olako momentu txikiak hartzia egunean baita ere, norberantzako oso lagungarriak dira. Ona, azkenen baztertzeko ez, esan dako hori, hau falta bestea zerrenda, umeke aman beharrazketut. Eta etzatze sentitzen orain pixka bat lasaiago? Esango nitzuken ni bintzat, begi kastu negoia gelituko nintzekela. Bertan. Ze posturatan egiten da, nola, etzan da, eseri da, zein izaten da egokien? Gomendagarriena etzan da egitea da. Bai, etzan da eserita eroso, postura eroso batean. Claro, etzan da baldin mazaude, errexagoa da loak hartzia.
izan daitekela baita ere. Eta olako horik gertatzen bada edo? Utzi eta listo? Bai, ondo dago. Momentu hortan agian, korputza inoiz baino nekatuago sentitzen duzu, eta eskatzen dizuna, lo egitea balin bada, onartu eta deskantzatu. Bai. Ona. Jaione, Bai. plater batzuk batatzen maizkia zu? Segundu txiki bat, nire aukeran, Beraren aukeran, bai. hauxe. Hori, bere. Ze ondo ligatu da, no? Bueno, listo. Ingo una. Listo. Txukun. Bueno, hemen daukazue. Gure gaurko errezeta. Bueno, bere errezeta. Kitx Lorrain veganoa perretxiko saltzarekin. Beste birra ziatrako ditut eta atzeragoaz dastatzera. Nik ikusita bakarrik zorionak emateko ja presnao, baina ez dakit nori, zuri edo berari. Probatuta gero. Da mix bat. Jatetxean montatu behar dugula komentatu izan nahi. Bai, ala da. Hiruon artean, Kontxo, ze ondo. Bai. Ideia berea dira, nik forma ematen diet. Tanasketa bat ingo dugu, vegano, aragi jale, denetarik. Eta, klaseak, zure klaseak zeizango da, baskaldu baino lehen, euro ondoren? Baskaldu baino lehen, agian. Bai, ondoren igual zurrongaz. Eta gaina hori, ondo landu gorputza eta gero ondo jan. Apuntatu, girotuto jatetxea. Zer jaione? Ez, omez barkatu, olakotan izaten da, amen. Amen. Zuekor eta ni hemen. Ostras, Alexander, barrituko zaitu. Ona? Primerakoa. Neri ematen du. Ostra! Hau berriro ekarri behar du. Hau fitxatuta. Fitxatu behar du, etxerako. Naomi fitxatuta zaude txori. Bai, berriro etorri behar du. Ederra. Ez baina, nik oin begiak itxita jaione. Hau ez dizut esaten veganoa dala, eta zaporeak eta... Vegano ez vegano, jakin da. Hori da, bertin da gaina. Eta listo. Bai. Bueno, eta errezeta honekin eta jarraieko guztikin zuei hemendik namaste bihar arte. Eta zuri eskerrik asko etortzearen. Eskerrik asko gonbidatzagatik. Berriro etorri behar zu. Hori da, gurrengo arte. Eskerrik asko. Aur!